Egun onden hori lehenik eta behin, badakizute, inaunterien antolakuntzan buru belarri murgilduta dagoela Tolosako herria, bai herria, herriko eragileak bereziki eta baita ere udala. Azken finean, helburua bakarra eta jakina da, herriari jai programarik onena eskaintzea, ez? Horregatik, gaurko aurkezpena bai hasi nahi nuke eskerrak ematen, ez? Bai udaleko sail guztiei, azken finean inauteri on batzuk izateko sail guztiak bere ekarpena egin behar izaten dutelako, bereziki herriko eragilei eta nola ez gaur ona gerturatzeko ahalegina egin duten guztiei, ezta? 11 bilera egin ditugu gaurko aurkezpen honetara iritsi ahal izateko eta inauteriak ahalik eta modu egokienan ospatzeko asmoz, ez? Aurten egia da baita ere etapa berri baten hasten gelara, ez? Danak dakizuten bezala, inauteriak iragartzeko kartelarekin abiatu genuen etapa berri bat, kartel berri horrekin, eta baita ere beste berritasun batzuk ere basaiatzegea gure jai hauetara ekartzen, ez? Bereziki aipatu nahi nuke karroza eta konparsen antolakuntzari lotuta egindako lanketa mardula aurtengoan ere. 2020 urtean dagoeneko abiatu genuen nolabaiteko lanketa bat, hor berrikuntza bezala da karrozak badutela elkarte bat lehen etzegoena, eta elkartearekin batera gaiak modu hobeagoan lantzeko aukera ere izan da, ez? Eta baita ere konparsekin, gazteenekin ere, adostu ditugu neurriak, arauak, baldintzak, ez? Eta danak guztiak betetzeko konpromisoa ere hartu dugu, ezta? Beraz, badago hor lanketa bat importantea eta horretik aipatzen dut, ez? Kokapenaren inguruan, San Francisco, Triangulo Plaza parea eta Rondilla kalean egongo dira karrozak, txikiak berriz, konparsak Foru kalean eta Nafarroa etorbidean baita ere. Gogorarazi nahi dut, hauek ibilbidean sartzeko baldintza ezinbestekoa izaten dela jaiari ekarpen bat egitean, nolabaiteko dantza edo ikuskizunen bat antolatu behar izaten dutela herriari eskaintzeko, ez? Azpimarratu nahi dut baita ere eta hitz egin nahi nuke zarataren inguruan, ez? Aurtengo berrikuntza zein izango dan. San Francisco kalean sistema elektriko bat jarriko da, karrozak argindarra bertatik hartu dezaten. Aurtengoa izango da, froga moduko bat, eta etorkizunean honek esperientzia ona baldin bada behintzat seguraski garapen handiago bat izango duena, ez? Baina behintzat aurtengo inauterietan generadore batzuk, generadore kopurua murrizteko aukera izango dugu. Bestalde, beste gai bat aurreko inauterien balorazio bileran ateratakoa baita ere, eta da zaintza lanetarako talde baten proposamena atea zan, eta hori ere izango da urtengo inauterietan, bere egin beharra izango da karroza eta konparsakin harremanetan egotea etengabe, neurriak zaintzea, musikamugak errespetatzen ote diren begiratzea eta laguntzea, ezta? Zaraten neurketak egingo ditugu, azken urteetan egin izan ditugun bezala. Ordutegiei dagokienez, txikiak, gazteenak gaueko 11etarako amaitu beharko dute, eta besteak goizeko ordu bat erdietan ja isilik egon beharko dute. Importantea beti aipatzen deguna baita ere, gure jai maitatu hauetan egiten diran prebentzio kanpainak. 3 alor lantzen dira, alde batetik adin txikiko alkohol konsumoari lotutakoak, dagoeneko ikastetxetan ere lanketa egiten ari dira, eta baita ere izango dira esku hartzeak inauteri egunetan, kalean. Beste lanlerro bat berdintasunaren alorrari dagokionez egiten dena da, gazteekin egingo diren esku hartzeetan eta dagoeneko abian dagoena indarkeria matxistaren kontrako lanketa egiten da bereziki.
Bestalde, kanpaina, ja, dagoeneko ezaguna dena Tolosako inauterietan da joka sano eta libre non nahi kanpaina, eraso matxistari gabeko jaien alde, eta herritarrek erasoen aurrean modu aktiboan erantzuteko jarrera hori bultzatze aldera, ez? Bestalde, baita ere, tabernari zein eragileei adierazi zaie erasoren bat gertatu ezkero, zeintzuk diran jarraitu beharreko irizpideak. Aurten estreinekoz lehen aldiz gune morea izango da baita ere inauterietan, eraso matxisten aurkako, babeserako, informaziorako eta aholkularitza gunea izango da gune morea. San Francisco Elizaren alboan kokatuko dena, Zaldunita eta Astelenita egunetan, gaueko 12:00 goizeko 3:00 bitartean. Eta azken lan lerroa, herritarren segurtasuna bermatze aldera, zaintza lanetarako errefortzuak izaten dira beti inauterietan, eta horretan, udaltzaingoa, ertzaintzarekin elkarlanean, koordinazio protokoloak ere landu dira. Amaitzeko baita ere, bukaeran esaten dut, baina oso gai importantea da, erreferentzia egin nahi diot, garbiketari, Tolosak kale garbiketarako zerbitzu oso importantea du, errefortzatzen dela, logikoa den bezala jaietan eta bereziki inauterietan. Eta udalak beharrezko baliabidea jartzen ditu, baina hori horrela izanik ere beharrezkoa da herritarren konpromisoa elkarlana, bai bertakoena eta bai kanpotik etortzen direnena ere, herria txukun mantendua ahal izateko. Aipatu nahi dut datua oso esanguratsua delako, iaz 2020an baino 3 tona zabor gehiago jaso ziren Tolosako inauterietan. Beraz, guztion ardura da, zabor gutxiago sortu eta hondakinak edukiontzetara botatzea. Eta, hau ez da oso polita gelditzen, baina nola keja asko jasotzen ditugun, bereziki, aipatu nahi dut, debekatuta dagola, galazita dagola, kalean pixa egitea. Horretarako jartzen dira komuna publikoak eta ostalaritza zerbitzuak komunak ere irikiak izaten ditu. Eta orain programa aurkeztuko dugu eta horretarako Izarnek kultura zinegotziak emango digu aurtengo inauterien. Bai, prepatuta neukan amaieran esateko, baina, Bale, ez. Hoi ez da atea, Agerraldia amaitzeko. Mezu bat berdintasunaren eta elkarbizitzaren alde. Inauteriak dira gure jai maitatuak, topaketarako jaiak dira, elkarrekin eta alaitasunez bizitzeko eta gozatzeko jaiak. Eguneroko kezkak atzean utzi eta lagun artean eta familian ondo pasatzeko festak. Herritik antolatzen dira eta herriarentzat, guztionak eta guztiontzat, aur gazte, heldu, adineko, guztiok dugu tokia gure festa hauetan, guztiok dugu festaz gozatzeko eskubidea eta aukera, beraz, festaz goza dezagula danak elkarrekin eta errespetuan. Eta oan bai Izarnei emango jo. Eguardion, programakin hasteko, aurtengo inauteritanik partaidetza handia, nahiko nuke markatu, bai, Tolosako inauterien izaeraren parte garrantzitsu bat dalako, eta herriak egiten dituelako Tolosako inauteriak. Bai, Kaldererotatik hasita inauterik iragarri ondoren, otsaiak 16-en, festai hasiera Kabialai elkarteak emango dio, Kabialai kutxunakin txupinazoa botaz, gero ostiralmean meko danborradan 60 parte hartzaile izango ditugu, Zaldunita bezperako danborradan 100, aur danborradan 200, umetxo izango ditugu, Zaldunitatik aste hartitara, 19 karroza gehi 15 konpartxa, orotara 34 bat izango ditugu ibilbidean zehar, guztiek ikuskizun edo dantza eskainiko dute, eta astelenitan bosta isialdi talde. Bosta isialdi hauetan, talde hauetan markatu 1200 aur inguru bilduko dira.
Beraz, parte hartzea handia izango da aurtengo inauterietan. Astelenitan gazteentzako programazio berezia antolatu da, betiko legez, arratsaldean gaztea gunea antolatu da Londegian, arratsaldeko 4:00 hasi eta 7:00 bitarte, bertan Aibe eta DJ Oian Bega izango dira plazan. Zezen plazarako sarrerak, datorren astean, jarriko dira salgai, otsaiak 7 asteartea, eta datozen egunetan emango dira argibide gehiago. Zezen plazako sarrera irteerak, iaz bezala, egingo ditugu, musikari gabe eta zalditegitikan. Aurtengo beste berrikuntzetako bat, sokamuturraren aldaketa da, bai, leku aldaketa, plaza zarrera, etorriko da aurten sokamuturra. Eta, hor, bai, markatu pixka bat, etxeetara iritsiko dan esku horrian, jai programan, zuzenketa bat, bai, asteartitako txarangaren bilkura, Euskal Herria plazan izango da, eta ez plaza berrian. Eta karrozen lehiaketan ere aldaketa bat datorkigu, karroza eta konpartxetako kideekin adostuta, saridunek datorren urtean non kokatu erabakitzeko aukera izango dute. Eta, amaitzeko, aipamen berezi bat, Sukalde txarangaren 50. urteurrena dala eta, berari pasaneko nioke hitza. Eskerrik asko. Sukalde txaranga eta elkartearen 50. urteurrena ospatzen dugu aurten, eta modu berezian egin nahi genuen. Urtean zehar zenbait hainbat ekitaldi eta prestatu ditugu, baina bereziki guain inauteriak gure esparru importante bat dalako, nahi genuen behar bezala ospatu, ezta? Alde batetik pregoi bandako eskainiko duen pregoi kontzertuan, betiko abestiaz aparte, baita ere Sukalde elkarteeko abestia joko dute. Eta, gure zuzendariak, txarangako zuzendariak, Koldo Tarragonak prestatu du baita ere abanera berri bat, eta ostegun gizenean estrenatuko dugu, ostegun gizeneko afarian, eta gero herritik emango dugun bueltan, abanera berri hori. Eta, hoxe, beste urtetan bezala, jai giroan eta aurten bereziki. Galderak badauden edo... Bakizue Euskal Herri plaza eta plaza berria, hor txornan kokapenakin ibili gehan nun jarri, nun ez jarri, sokamutorra egiteko Euskal Herri plazan zorua ere ez da ona. Orduan, plaza berrian egin izan du da azken urteotan, baina plaza zarra ere erabili izan dugu eta hemen plaza hau egokia da. Beraz, nola aurretikan ere prestatu egin behar dan, baina lanak aurreatzea aldea erabaki genduen plaza zarrean kokatzea, sokamuturra. Baita, hori lotuta igual txosna batzordeakin ezakin nola dauden harremanak, edo okidezuen aktu eman gehiago, bereien adierazpenak dituzte baita ere, ezakit? Bai, nik egiten dituzten adierazpen publikotan ez nahi sartzen, hemen udaletxean eskaerak baldin badaude, erantzun egiten dira. Kasuan, aurten txosnak baldin badaude, baldintzak adostu behar dira, kokapena adostu behar da, eta adostasunak baldin badaude, egingo da modu normalizatuan. Nik beste konsiderazio batzutan, uste dut udalari ez zaiola tokatzen sartzea. Besteik? Ez? Hala, eskerrik asko, danai,